Ipupobi eta lauankako izakiok, guk txiki-txikitatik entzun izan ditugu txerri buruzko istorioak, baita marrazki eta ilustrazio bikain askoak ikusi ere, edota txerriztunak akordatzen. Hain ezaguna diren animalia hauek literatura personaia maitagarri bihurtu zaizkigu konturatzerako. Gaur, Ipupobauman gonbidatu berezi, txerriak. Guazen euren atzetik. Pierre. Ipopo Iban, ongi. Ongi. Esaten da animalia den lekuan, izaten dela Lana Franco, eta hemen zerripiloa dagoenez, izango duzu Lana Franco aldu den. Bai, animalia den ekian bizia bada, eta aldu de xoko hontan, bizia badugu. Badugu xantza hori, eta dira, ogoi urte tartitu dugu, enpresa eskual txekiari buruz, eta bagira, jutanoi bat azle, hori buruz egirenak. Eta zuk ekarri zenuen ona Euskal Txerria, zuk berreskuratu zenuen Euskal Txerria. Bai, Euskal Txerria txeman dugu Parisen, Pariseko ferian. Euskal Txerria Parisen, horrek ez du zentzu handirik. Zentzu handirik ez, baina hori ageinatu dugu, zeren Euskal Txerria gaur aldudeneko eskualdean da, eta hori ongi da. Zeren ahunt tipitia zen, 85 animale ziren, gelditzen, eta gaur batugu 5.000 azinda, 5.000 animale, eta jutanoi eta 10 bat azle hori horren inguruan. Eta nori erosi zenizkion 25 zerri horiek? Bai, Parisen txeman gintuen, eta ITPA da, ITGA Irunien bezala, zera berdina, okupatzen dena Frantziako arraz guziez, eta hor baziren zoo eta parka animalie eta horietan, eta hori danak hemen aldudera muntatu gintuen, eta hemen muntatu dugu asoziazioa ekiki bat, baziren eskoa etxeotan, eta antxe bada Salvador genia, xoko-xokoan, haieke urare partitu zen gurekin, eta amos bat azleekin muntatu ginuen hori, eta hori buruz partitu gira. Hortaz ez aldu den bakarrik, hor Salvadorren baldin badago, urepelen ere, baira zerriak. Balea da, balean bada banka aldu de urepelean. Gu balean girela denak etxean gira. Bai. Ez zarete urrutikoak, ez da? Igola dira. Eta hemen Euskal Txerria besterik ez dago beste zerririk. Oilarren bat entzuten dugu, baina osterantzean zerriak bakarrik daude. Ez. Hemen balean bada ardi manexa da nausi, egiten du anitz gasna, bada kasko buru beltza, buru gorria, biak, eta gero badira blondak, begiak ere, begiak, blondak, eta gero xerria aldu da, 3. mailan. Xerriekin empleatzen dugu mendi xoko batzu, laje, eta nola ardiak, behiak ez ziren joaiten, sasu eta oian eta horiekin, hortan azten dugu xerria. Eta zerri egin geroz ere egiten duzu ez, zerria gasna egiteko ez baitu balio? Ez du, nik ezagutzen zerri gasnarik, beraz, urdeiazpikotarako edo zertarako erabiltzen duzu. Xerri azten dugu, zera urdeiazpikoenako, bizton da, eta gero egiten dugu ere anitz puska, nola odolgi, lukeinka, konfi, piskat denetaik azten dugu. Xerria oso sartzen da, goetxean, eta importanta dena empleatzea. Xerrian erten da, denak una direla, xerrian, eta... Dena aprobetxatzen da, zerritik. Dena entxatzen gira empleatzea. Eta bertan jaiotako zerriak dira? Guztia bertan azten dira, baina jaio ere bai. Eina du, ienau mailaikin, abietia gira, marka bat egiteko, kintuari buruz,
eta hor joseta guziak eskual txerriaekin egin nahi zen dira, kintua markarekin. Bueno, txerrama batzuk ere badaude, eta horbildu gara txerramaren bat kumeekin dago gainera, ezta? Hemen egiten dugu azlea, azten... Bai, guaz. Sartu gaitezke? Ez. Tipi guziak hemen txortzen dira, hor batu barne tiki batzu inatu, idatzea egin, izolatzeko, bero delaik fresko da, eta hostelaik bero, eta kanpoan naturalki zera sortzen dena, komozke ateatzen da, eta hainoktan helduzkeoz gero salbu da zerriko. Esnezale dira, Bai, biziki esnea ama ona dira, ama onak. Make it go faster. Baby, go faster. Hier, han behan dauzkazu txerramak, beren kumeekin, eta gero ondoren, mendi osoan barreiatzen dituzu leku desberdinetan, hemen aldu den. Bala, sei asteartio amekin egiten dira, eta gero zertzen dugu lotaka, egiten dugu berroita hamar txerri, eta gero hasia dira mendian, goiz guziz bazkatzen dugu, eta egiten dugu lota berroita hamar txerri aldian. Beraz, hemen 50 zerri dauzkazu. 48 dira hemen. Ok, 7 hilabete dute, Zazpi hilabete, ikusten, pixkat... Gehienak emeak izango dira? Eme eta ahak denak zikiratuak dira, eta emeak egiten dira, goxoa. Lan handi egin duzu, Pierre, Euskal Txerria berreskuratzeko, baina zergatik egontzen desagertzeko zorian? Bai, hori Europa guzian izan da problema bera, zeren eskual txerria eta txerri arraza berezi horik behar dira denbora egin hasi. Eta denbora behar dira 14 hilabete atxiki, eta txerria 15 hilabete atxikiz badu prezioa. Eta gaur txerri xugia egina da 6 hilabetez, eta prezio dira mende bat, prezio berean hori gerlak gelditu direlaik, behar ziren jendeak behar ziren hasi, behar zen jendea zerein, eta fite behar ziren txerriak eta denetak muntatu, eta txerri xubia egin, fite egiten ziren gauzak, eta horik denak utziak izan dira, zeren sobra denbora behar zen. Eta gaur berriz hasi dugu hori, eta ongi untsa egin dugu, zeren zinez gauza berezia da, gustuz eta badu bere importanta, hori untsa da. Eta gaur bada difentzia, zeren xerri-xugia euro eta ogoietan da, eta hau 4 euro eta ogoietan da. Difentzia da, difentzia hori behar da, zeren kusi nola hasia diren, denbora ekin, eta azleake behar du bizi bere lanetik, importanta da. Goaztin, txerriak animalia maitagarriak egiten zaizkigu normalean, ez? Narra xamarra dira, baina orokorrean ez zaizkigu, jatorrantzeko ebintzat egiten zaizkigu. Zinean ere, ziurrenik, ez? Nolako iritzia izan, bizitza errealean zinean ere askotan hori erakusten da. Bai, ala data batez ere aurre izkainetako pelikuletan ikusten duguna, txerria beti animali bera dala, ez? Eta, umeekin eta gainontzekoekin, tratua nahiko xamurra dala, ez? Hor, azkenen aldian, historian bertan egin dien pelikuletan ikusi itzakeguna, batetiken txerrien alde positiboa, baina badao pelikula bat ere txerrien alde negatibo hori erakusten duena, eta izan daiteke George Orwellen aberen etxaldean liburuan oinarrituta egin zean Marrazki-Bizun eta pelikula bat. Oso Marrazki-Bizun pelikula iluna, ne ustez kuriosua eta oso kolore krisikita egiten duena, eta kasu horretan, txerriak hartzen dute etxaldearen jabetza beharintzako, eta oso animali despotiko bezala agertzen dira, Orwellen liburuan bezala, ez. Baina ala eta guztiz nik film bat aipatzekotan txerria protagonismo berezi hartzen duena aipatuko nuke Chris Nolanen Babe, txerri ausarta, ez. Iruditzen zaidalako pelikula horretan aurrei begira bereziki oso balio interesgarriak ematen diena, ez. Eta batez ere zuk aipatutako abiapuntu horretatik. Bale, Babe txerria da, baina ez du txerri izan nahi bakarriken, ze txerriak ez zuzen dian hiltegira joaten direlako, ez. Kasu honetan, pelikula ziren bertan esaten da, ez. Pelikula hau da, historio bat aurre iritzi gabeko bihotz baten historia da. Eta aurre iritzin gainen kontatzen du. Momentu batien esaten da, animaliak izan behar dute direna. Eta gaine eskerrona erakutsi behar dute direna direlako. Eta kasu honetan, txerriak ez du txerri izan nahi.
arditxakur izan nahi du, eta badauke beste animali bat, dala ate bat, arek ere zer izan nahi du? Oiar izan nahi du. Zertaz ari zaigu azken batean pelikula hau? Pixkat aurre iritzi horien aurka. Ez, hau da, ez dutela izan behar, berez jaio diren bezalakoa, baizik eta izan daitezkela behaiek nahi duten hori, ez? Eta kasu honetan, txerriak nolabait ere papel hori jokatzen du. Ez da, txerri baizik eta arditxakurri izan nahi du, eta horretara bideratzen da neurri handi batean historia, ez? Eta bea, txakur batzu laguntzarekin, ardiak neurri handi batean, hartaldea gobernatzen ikasiko du, eta ardiekin nolabaiteko harremana izaten. Ondo baino beto egin duzue, bihotzez eskartzen dizuet. Hemen urde azpikoak egoiten dira hilabetea kiloko. Bai, 10 kilokoa egin da... 10 hilabete. Zazpi hilabete ondotik. Aidera, kanpotuko aidea ufatua da, eta hemen bada egiten dugu aizego zera. Eta zenbat kilokoa da urde azpikorik handiena? Handiena, kipienak 10 kilo egiten dute, handienak 25 kilo. 25 kiloko urde azpikoa? Nauzu lehtu. Nik ezingo nuke, eraman. While he stands tall and walking proud, that look you give that guy. Zenbat urde azpiko dagoen? Hemen badu 25.000 lekua. Eta guai batu 30.000. Eta hau munduan zehar zabaltzeko? Saltzeko? Piskat denetan. Jan egiten du piskat, menen saldu dure. Eta horri marka bai hartzen diozue, kintoa du izena? Bai. Nondi datorri izen hori? 17. mendean, balea, aldude, urepele eta banka, kintua zen. Erresuma kinto lurra... Nafarroko erresumaren barruan zen lurrok? Lurra Nafarrokoa, eta arzainak, frantses arzainak egiten ziren azinekin, tropekin, eta paratzen zuten Bostetik bat edo? Bostetik bat, Nafarroko xerri bat, bostetik bat. Eta kintoa, hortai gina da gure izena. Ongi pentsatu dago, I'd be all I can be. I'd be all I can be. Gure lana denbora da. Kusi dugu, ostean, zera xerriak kanpoan behar ziren 14 hilabete azteko. Eta hemen xerria urde azpikoain untzeko, berdin behar dira 17 hilabete. Denbora, beti behar da denbora, hori importanta da. Pierre, bukatzeko, eta etxetik ikusiko ez dutena falta zaigu eta erakutseko ez dieguna. Hau, dastatu beharra dago, probatu beharra dago. Hemen txartzean denek ukandu zina. Usaina, hori ez duzu etxeetatik hartzen, baina guk hemen usaina ikaragarri hartzen dugu. Entxatu gira alduen basteko direla usaina meintia laide. Zonda, eskerrik asko, Pierre. Esker. Bazen. Adio. Boi Jokin. Ze, holako galdira, Jokin Michelinaren zerriak? Bueno, hau da guretako bat, horixe. Eta nolako da zerria beraz, oso trazo finan egina dago, eta gero flore bisiskekin, eta... Normalean, nire zerria baldima da, hau da guretakoa, izaten da oso inmediatoa. Elaborazio gutxirekin, eta dikda batean ikusi behar dena. Zerria dela, lehia. Zerria, hoxe. Zerri otako bat, dela. Bienkakoa ala lauankakoa. Bueno, kaso ontan bezala, ezin da ondo jakin. Biela lauanka ditu, Dudarekin bizi beharko da, bai. Bueno, azteko eta bain, zorionak Euskadi ilustrazio sariagatik. Horrela, eskerrik asko, bai. Ez da nola hartzen diren sari hauek, ziur norberen autoestimaren zatetera oso ondo etortzen direla eta oso eskertzekoak direla. Ez da beste zerbaititarako baliote duten, autoestimaz aparte. Ne honek ez da egiten. Hola, baino esan dut, kaso hortan balio zuela behintzat, konbentzitzeko bezala, momentuz ofizioz kanbiatzeko momentua ez zela. Oraindik pixka batean jarraitu egela.
Eta noski, autoestima pixka arrotzeko eta nervioak lasaitzeko, eta horrela, oso ondo tortzen da. Pello Añorrarekin egin zen liburu bategatik emana da, Euskadi Ilustrazio sari hori, ipuin kontalariaren lapikoa da. Hala ere, Pello Añorrarekin gehiagotan ere aritu zara, ipuin gehiago egin dituzu. Pellorekin egin ditut, nire lehenengo liburu egin zuzen Pellorekin egina izango zen, orain dela urte asko, benetan asko, eta ordu ezke egingo ditun, nik ez da egiten bat, hogei edo zenbat izango ziren, eta berarekin da badaukat nola mutilkozkorretatik ezautzen dugun elkart, halako konplizitate, laguntasun, binkulo bat oso berezia, eta lanean gaudenean ere horrela funtzionatzen dugu, ekipo bezala edo horrela. Pello Añorra gerira zen du Euskadi literatura sariren bat? Orain dela kontua galdu dut, 3 edo 4 urte, hor irabazi zuen. Eta Ari ilustrazioak? Haren ilustrazioak Jokin Michelenak egin zituen, Kasualidadea, da? Horrela dira gauzak, kasualidadea den, horrela utziko dugu behintzat, Elkarrekin lan egin, batean batek Euskadi literatura saria, hurrengoan beste Euskadi ilustrazio saria. Horrela. Zaren bikote txarra. Guregatik apostu egin, joixo baietz. Eta Alemanian bizita, izan ere zu Alemanian bizizara, orain hemen astigarran gaude, baina Alemanian bizizara. Hori erretxa da, ez dakit autorekin, egilekin, komunikazio hori izaten, hain urruti egon da. Ez dut pentsatu nahi bueltak egiluko zarenik, bestela liburu garesti xamarraterako litzai duke. Baita ez horrek esan duzu hilatana, zergatik komunikazio aldetik, ez da hola bat ere arazorik, ofizio honetan bat fisikokin undagoen, ez dauka zer ikusirik lana berarekin eta eguneroko komunikazioarekin, eta maiz etortzen naiz, baina ez lan fisikoaren gatik, baizik horrela lankideak zaintzeagatik eta amistedeak mimatu eta horrelako goza egitera, Pentsa dago Pello Añorrarekin egin zen liburu bat, Ni naiz txerria, gaur txerri buruzari garen honetan. Hala ere, hemen ikusten ditugun txerri desberdinak dira anaia honekiko, hemen daukete anaia honekiko. Guk txerriok badakizu evoluzionatu egiten dugu denborarekin eta nola liburu hau ez tegit, honek izango ditu agian 10 bat urte edo urte batzuk, ordu ezkio, pentsatzen dut mejoratu dugula, gu txerriok. Espezie ez dala. Ipuin hau zen, gure hain zuzen, erdi esaten ari gara, gure barruko txerriaren evoluzioa, gure persona bakotxak, badugu alako txerri bat, eta txerri horren evoluzioa, eta hemen erakutsi didazun txerri hau, bilatzen dugun papatean, txerri hori izango zen, hemen dugu txerria. Hau zen, izango zen, bukaerako txerri alaia, eta bere burua onartu duna, eta arro dagoen txerria. Artistok, baginik obra guztiak firmatu egiten dituzuela, honi zerroi falta zaio Jokin. Halaxe da, baina segituen konpuntuko dugu, Beraz... Ipupo mamoako lagunei, bihotzez. Eskerri asko, Jokin. Hau hartuta joan gaitezke? Probatu, bai. Bat. Eskerri asko, eta sei kurrinka. Pospozik. Aio, bai. Udako egun sargoritsu honetan, txerri emea bero da, eta egarri ere bai. Ahatsa laster dator eta txerria olain alde batetik bestera dabil janari bira. Lurra bere musturaz industuz, zizale lodi bat aurkitu du. Gelo gardaberak eta belarrak jaten ditu. Goxeaz, lur pixka bat ere irentzi du. Gero aterpe batetan sartu eta bertan lo gelditu da. Baina laster kurrinkada batek iratzartzen du. Beste txerrieme bat da. Handiagoa eta indartsuagoa eta antxe egin nahi dulu. Txerri txikiagoak handik alde egin behar du ba. Gaur alambradaren ondoan janari bila induska ari denean
zulo bat aurkitu eta mustura zindarra eginez, kanpora iretenten da. Iaz egin du, orai, oianean dago, eta egun osoan ibiliz, gaztainak, sustraiak, eskurrak eta pere txikoak jaten ditu. Ipupo Asun! Epa, Iban, ze moduz? Ondo. Bueno, hemen, betikoa, gubakigu Asunik gai eman ezkero, Tita liburu pilo etortzen zaiola burura, eta gaurko gaia, txerriak! Aha, txerritxuenak. Bai. Betiko hiru txerritxuaren ipuinez gain beste batzuk berriagoak, hain ez ezagunak ez dienak badauzkagu. Adibidez, txerritxo, Arnold Lobel. Nortzen Arnold Lobel hau? 33an jaioa, Los Angelesen, eta, ondala, 25 urtero hildako ilustratzailea dugu. Ofizioz berak ipuinak marraztu egiten zituen, baina poliki-poliki hasi zian bere istorioak eurak sortzen. Eta protagonistak ia gehienetan animaliak izaten dira, ontzak, igelak, saguak, kasu honetan txerritxoa dugu. Eta txerritxo ni zer gertatzen zaio, bizi dala zoriontsu baserri batean, ur zikinen pozu batean murgilduta, eta etxe hortara iristen da zurgatzaile madarikatu bat, dana garbi utzi egiten duena, txerrikorta barne, eta hor konturatzen da bere zoriontasuna amaitzear dagoela eta alde egiten du. Hoxe, txerria lokatzetan bizitzeko sortuak dira, eta ez da? Bai, orduen ez garbi egoteko? Hortxe doa, Horrazten da bera abentura behar da? Hoxe, bai, gauez abiatzen da eta hor abentura gazi gozoak biziko ditu beti bezala. Eta iritsi arte herri batera, eta herri horretan zer aurkituko eta ur putzu bat, baina ez dana ur zikinarena bizik eta obra bateko porlan pozua. Hor geratzen da zeko, lehortuta, gogortuta. Eta txerri atera señortik. Hoxe, eta orduen hor biziko dan abentura bada, Lobelek kontatzen diguna oso humoretsu, oso modu divertigarrian, eta oso pertsona izarmangarriekin. Eta ondo bukatzen da, ez da? Bai, haur txikinentzako denez, bai, eman behar zaie postasun hori eta nolabait balio du aurrak ulertzeko bere sentimentuak, poza, laitasuna, tristura, balio dio baita bizitzan kemena eta indarra eukitzen, bidai iniziatiko bat bezala, bidai hori, txerritxoarena, nik uste dut oso liburu gomendagarria dela, bihotza nolabait berotuko diguna. Hoxe. Txerria omen da oso osorik aprobetxatzen den animalia bakanetakoa. Ez du ezer soberan. Zuei ere gaurko saioarekin beste horren beste gertatu baldin bazaizue, behondeizuela. Hala ere badakit postrea gustora asko hartuko zenuketela. Beraz, ipuina! Egoiz lasari egon adi, zabaldongi begiak eta belarriak, eta guztiok, mamuot! Guazen! Everyone's a doctor or a specialist in retail. Kaixo? Gaur ere badaukat zuei kontatzeko historia bat. Honela dio. Mutiko askar bat naiz, Joanes, eta hartu dut eskolako orritzuri handi bat, eta bertan marrazten hasi naiz. Marraztu dut lurra, marraztu dut argia, marraztu ditut sustraiak, marraztu ditut petaloak, eta marraztu ditut lore gorriak. Eta lore gorri guztien erdian, marraztu dut txerri hori handi bat. Ai, ze txerri maitagarria. Eta izugarri pozik geratu naiz. Baina pozak ez dit asko iraun. Izan ere, nire eskolako lagunek txerria deitu diate. Baina ni ez naiz txerria. Balek zu zer egin dudan. Hartu dut argizari beltza. Eta marrazkiaren gainean argizari beltza eman dut. Harik eta marrazki guztia, txerria, ezabatu arte. Orduan, pentsatu dut, ez diate txerria dituko berriz. Baina hala ere, lagunek txerria deitzen jarraitu dute. Eta, ni ez naiz txerria, ni ez naiz kurrin-kurrin. Haserretu egin naiz, eta korreka joan naiz etxera. Etxean komunera sartu, atarik danba eman, pixa egin, kaka egin, komuneko goma tira, eta garrasi egin dut.
konturatu naiz ez nagoela ondo. Egia esan triste nago. Eta ispiluan begiratuta, txerri muturra handi bat daukat. Baina ni ez naiz txerria. Eta orduan, sukaldera joan naiz, konpondu beharra dago. Hartu dut kutsillo mutur zorrotza, eta argizari beltzaren gainean arrastoak egiten hasi naiz. Baina ez edonolako arrastoak. Txerriak margotzen hasi naiz. Eta hantxe margotu ditut. Txerri babua, txerri tontoa, txerri lerdoa, txerri zoroa, txerri potroa, eta txerri alproja. Eta gero korrik irten naiz. Eta handik parkera joan naiz, eta parkean bankuan eseri naiz. Eta handik ikusi ditut nire lagunak. Eskolako lagunak. Baina ez diet nik eskolako lagunei kasurik egin. Bereik ere ez diete kasu pitorik egiten. Eta nik ez diet kasu pitorik egiten orduan. Niri parkean kasu egiten diaten bakarrak, loreak dira. Loreak, petaloak, sustraiak, argia, lurra. Orduan, genio biziz zutitu eta lore guztien erdien esan dut. Ni ez naiz txerria! Ni ez naiz kurrin! Eta korrik aldekin dut handik. Etxera joan naiz. Eta etxean, kutsillo mutur zorrotz hartu dut berriz. Eta marrastu ditudan txerri guztiak arrastaka kentzen hasi naiz. Txikitu egin ditut txerri zikin guztiak. Txerri babua, txerri tontoa, txerri lerdoa, txerri potroa, txerri zoroa, eta baita txerri alproja ere. Arnasa sakon hartu dut. Neure bihotz taupadak ere entzun ditut. Pentsatu egin behar dut zer egin. Orduan, berriz ere kutsillo mutur zorrotz hartu, eta poliki-poliki argizari beltzan arrastak hasi naiz. Ras. Harik eta kolore gorria ateratzen hasi den arte. Ras. Eta gero eta kolore gorri ederragoa ari zen ateratzen. Izugarri polita da, kolore gorria. Antxe agertu dira nire lurra, nire argia, nire sustraiak, petaloak eta lore gorriak. Eta lore gorrien erdian, txerri hori maitagarria. Uraxe posa hartu dudana. Orduan, neure burua marraztu dut txerri horiaren buru gainean. Errege bat bezala. Eta oso gustorakatu naiz. Izan ere, ni ez naiz txerria. Ni Joanes naiz. Jakin jazatela. Eta alabazan eta espazan, zar da deilak alabazan. Eta atera da deila, zuen herriko plazan.